gaur, protagonista gaurko segurako lasterketa honetan, mendiko saria irabaztea zaratago, bilatu duzue lasterketa ondo mugitzea, Mateo eta zurekin, eta borrokan izan zara amaia arte. Bai, azkenen ez nuen espero, baina hasieratik jungea, pixka handai gabe, baina gero ikusi deu bastante solido azala fuga eta aurra segi deu. Eta hor jungea, ematezun momentu baten harrapatu ingo ziguela, baina azkenen ez digu harrapatu. Eta aurrea eta azkenen bastante ondo sentidu naiz, guain nagarra eta gero ritmo gehiagokin. Eta mendiko saria lortu deu, naiz eta bukaeran espreinako indar asko ez izan. Amaiera falta zizkizu indarrak? Bai, azkenen lehenengo kilometrotik fugan junda bastante gastatuet, baina, nahiko kontentu nago indeten karreakin, eta guain pixkanak puntu gehiago hartze deun, eta hurrengo karreri behi da. Zorionak. Eskerrik asko.